Irungo Hezkuntza Plazara ekimenaren helburuetako bat Irungo hezkuntza komunitatea saretu eta babestea da. Horregatik, gure haurreskoletako kideei gure babes osoa eskaini nahi diegu. Euskal Autonomi Erkidegoan 200 haurreskola baino gehiago daude. 5.000 haurretik gora eta 1.200 langile baino gehiago. Iraun haurreskolan 12 hezitzaile, 75 haur. Haurreskolak partzuergoa kontziliazio tresna gisa sortu zen, udaletxe eta Eusko Jaurlaritzaren akordio baten bitartez, baina hezkuntza sailetik kanpo utziaz. 2020ko urtarrilean Zorione Etxezarragak hartu zuen gerentzia. Hau da, hezkuntzarekin zerikusirik ez duen politikari bat jarri zuten haurreskolen buru. Zein helbururekin? Partzuergoko gerente berriak indarrean ditugun akordio eta lan hitzarmenak ez ditu betetzen da errespetatzen. Sinatutako lan hitzarmena 2009koa da. 12 urte lan hitzarmen berdinarekin eta gainera ez da betetzen. Legebiltzarrean onartu zuen ez zuela lan hitzarmena betetzen, dirurik ez zuela aitzakitzak emanez. Finkoak alde batetik bestera ez ibiltzeko eta behin-behinekotasun tasa jaisteko, lanpostuak egonkortuko dituen plan bat nahi dugu, irizpideak zehaztuz. Hezkuntza eskubidea aldarrikatzen dugu jaiotzetik. Ekonomikoki inor diskriminatu gabe, familia guztiek eskubide unibertsal horren aukera izan dezaten. Ez garelako kontziliazio tresna hutsa, gu ere hezkuntza gara. Negoziazioa orain, gure etorkizunaren defentsan, haurreskolak borrokan, batu zaitez. Otsaiako 23, 5:30 Partxiskolastokitik San Juan plazara Sillita karabana koloretsua antolatu dugu. 6etan San Juan plazan elkarretaratzea izango da. Animatu zaitez! Familiek ere grebarekin bat egiten dugu. Guzti honek eragin zuzena baitu gure seme-alabengan. Zerbitzu duen baterate! Mendetako kanta. Haurreskolak bizirik, negoziazioa orain. Akordioak bete. Lan hitzarmen berria negoziatu. Langileak egonkortu. Doakotasuna. Hezkuntzan integrazioa.